Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Halako batean irratian aditu nuen galdera. Zenbat kanta ote daude astelenei eskainita? Eta eman zuten adibide mordo bat, ez pentsa. Guk orain, hori bai, galdera horri moldaketa bat egin diogu. Zenbat kanta ote daude itzulerei eskainita? Mordo bat. Badira adibidez, itzulera ze ederra izango den diotenak, edo diotenak itzulera denona dela. Denetik dago. Preseski itzulera izeneko abestian Banator en Euskadi kantatzen du ahotsezti Jon Balberdek. Gainera, sakonago ere egin dugu bilaketa. Gaur egun erabiltzen dudan musika plataformaren bilatzailean hori bera idatzi, itzulera, eta ez altzait ba, begietaratu Uxueren itzulera izeneko kanta bat. Errementari pelikularako egin omen zuten. Idatzizkoetan ere egin dugu bueltei buruzko bilaketa, baina hortxe akaso oraingo honetarako hainongi ez datorkigun zerbaitekin egin dugu topo. Iraia omen da itzulera hilabetea. Hori dio sarri literaturak, eta horrela diote berrian bertan argitaratutako dozenaka zutabek ere. Irailean ingurura begiratzen duzu eta mundu guztia itzuli da. Mundu guztia itzuli da bere zereginetara, lanera, etxera, utzi zuen idatzirik Aner Peritz Manterolak iazko irailean. Ez itzultzearen erotika bat, izena jarri zion zutabe horri. Duda bat piztu zaigu orain guri, iraila baldin bada bueltatzeko garaia zer da azaroa? Lasaitu hartu dugu. Azaro ere izan omen daiteke itzulera hilabetea, kasik denetarako eta eskerrak. Halakoetan, irudilezake bizitza geixeago zabaldu dizula, zerbait horrengandik urrun izateko hasiera batean zenuen denbora tartea, atxeden hartzekoa, ideiak beratzen uztekoa. Kontua da, eta aipu hau ere Peritz Manterolari lapurtu diogu, kontua da hartu garela azaroan ere berdin dugula logelan, iragan gehiegi garbitu gabe eta etorkizun gehiegi antolatzeko. Horrela heldu gara azaroragu. Magnum Zaporea Darion podcast saio bat grabatzeko berandu gabiltzara jakitun. Aitorpen bat da hau. Irati Zubia Landak Work Beach artikuluan utzitako esaldi bat makulu harturik diogu hori. Ez da giro izozkiak eta eguzkitako krema izpide izateko, lehendik ere zen hori gure asmoa ordea. Itzuli gara, orain dela dagoeneko 44 saio abiatu genuen honi segida emateko. Gure inguruari eta kezkatzen gaituen horri, kazetaritza feministaren begiradarekin so egiteko. Patxadaz eta lagun artean. Alegia, Berria FM bueltan dela, mikrofonoi hautsak enduta eta ahotsa berotuta, berriz ere hemen izanen gaituzuela 15 behin. Kuriosoa da entzule, zezuek ez dakizue, baina Berria FM-en guk grabatu genuen lehenbiziko saioa, irautea eta iraultzeari buruzkoa izan zen. Orduko hartan, 2023ko urtarrilean iritzi foroetan parte hartzen duten zenbait emakumek idatzitako artikulu bat hartu genuen abia-puntu gisa. Irautea, iraultzea denean izenekoa. Agian gogoan izanen duzue, baina feminista gisa plaza publikoan jasaten dutenaz eta hor irautearen garrantziaz hitz egin zuten testu hartan. Batzuetan, irautea bera iraultzea dela aldarrikatzen zuten nolabait. 3 denboraldi eta gero, iraultzarik guk ez dugu piztu, baina iraun egin dugu, kazetaritza feministari 2 astean behingo txoko hau gordeta, eta tira, ez da gutxi, ez? Nik uste ez, eta behin hasita beste oi hartzun bat ere ona ekarriko dugu. Pikara aldizkariko lagunek sarri ekarri dute gogora, Lucia Martínez Odriozola kazetari feministak bizialdian nabarmentzen zuen ideietako bat. Honela zioen, iraultza feminista egiteko behar den gauza bakarra lagun bat da. Beste hitz batzuk ere erantsiko dizkiogu Martínez Odriozolaren hitzei, haren ikaspenen artean ere badago eta honako hau. Lagun bat behar da iraultza feminista egiteko, eta gurera ekarrita lagunak bakarrik ez, irakurle eta entzule feministak ere nabarmen dira horretarako osagai ezinbestekoa. Aldez aurretik eskerrik asko eta ongi etorri. Hau itzulera bada. Berria FM. Berriako podcasten lista.
Berria FM. Horixe, itzuli gara, hementxe Aneslaba eta Oxuerrei berriz, kaixo, eta hementxe berriz Malabareetan buruan ditugun ideia mordo bat podcast saio bakarrean kabiarazi nahian. Aurrez baina, azken nabardura bat, hementxe hitzari buruzkoa preseski. Ze 3 urte eman ditugu podcasta Euskal Herria Irratiaren estudioan grabatzen, eskerrik asko infinitu bat haientzat, baina nobedade bat dugu, honi dagokionez. Aurrerantzean gure koordenatu geografikoak Iruñeko alde zaharrean izanen dira kokatuta. Txalaparta argitaletxearen egoitzan hariko garelako grabatzen, liburu zinguratuta, konpainian ez dut batere kexarik izanen. Hori da, zer baino lehen eskerrik asko Euskal Herria Irratiari, denbora honetan guztian hain goxo hartzeagatik, eta hemen ere pozik izanen gara, eta literaturak ere laguntzen digun bideo honetan. Halere gaur ez dugu hori gaia, eta dagoeneko eman dugu spoilerrik izatez, kazetaritza feminista izan dugu ahotan, batetik, eta ezin ahaztu pikararen aipamena ere. Nigatik, Ane, izatez, egizu salto zuzenean, daka ez, eta saiguzu zein dugun gaurko menua. Horixe bera dugu, kazetaritza feminista, izpide. Berria FM podcastaren hasiera berri bat gutxi balitz, horretarako motibo gehiago ere eman dizkigutelako, nork eta pikara magazineko lagunek. Haiek antolatuta, Lucia Martínez Odriozola kazetaritza feministaren 4. kongresua egin zuten urriaren erdialdean, eta hartan azaleratutako hainbat ariri tira egiteko gogoari ezin eutxita ibili gara gu. Eta gu hori ezkara soilik zu eta biok, Ane, zu eta biok, besteren bat ere badugu eta hemen sartzeko edo horretan arakatzeko zain. Amagoia Mujika Tolare Txipi, zurekin estrenatuko dugu Berria FM-ren denboraldi berria. Ongi etorri Berria FM-era. Kaixo, Xue, kaixo, Ane, eta kaixo entzule guztiok. Kaixo, Amagoia, ongi etorri. Kaixo. 2023tik zuzendari zara, eta zuzendari orde ere izan zinen lehenago, 2019tik aitzinera, baina askoz lehenagotik etxe honi pega-pega egindagon zara, Euskaldunon egunkarian lehenbizi eta berrian gero, 1985-etik. Egunkari honen zimurrak, korskak, argizpiak eta toles ederrenak denak izanen dituzu aski ezagun, beraz, Amagoia, eta eraldaketak ere bai. Baina hoien guztien artetik bati erreparatzeko galdegin zizuten pikarako lagunek kazetaritza feministaren kongresuan. Zuri eta El País egunkariko genero berri emaile Isabel Baldesi. Galdera hau jarri zizueten abia puntu. Nola egin zeharkako ikuspegi feminista edabideetan? Galdera hori aurrez ere egina izanen zenion zeure buruari, akaso, Amagoia. Hala da? Bai, galdera eginda noski, ez ni bakarrik, nik uste berrian gauden feminista guztiok, ezta? Eta, galdera hau egin zidatenean pikara magazinekoek, eta, behintzat, kongresurako zer esan pentsatzen ari dintzala, esan, nire ere ordenagailuen aurrean jarri beharrian, zergatik ez, elkartuko ditut berriako hainbat emakume, ez? Pixkat hortaz itziteko zergatik kontatzen dut hau. Azken batean, egiteko modu bat erakusten dulako, ez? Alegia, bakarrik pentsatu beharrean, kolektibo batean jarri ideiak eta hola gauzak aurrera eramatea. Nik uste dut hori dela gure praktiketako bat, eta horrek erakusten dula, azkenean zeharkako ikuspegi hori lantzeko modu egiteko egokitako bat dela, ez? Eta ez da galdera egitea bakarrik bezik, eta eguneroko praktikan eukitzen dugu buruan, ez? Nola txertatu feminismoa arlo guztietan. Eta ez bakarrik erredakzioan da kazetaritzan, eman dezake, ez? Berriak, kazetaritzaren egiten duen lana bakarri dela, baizik eta txeko arlo sai guztietan, ez? Uste degulako, kanpora begira egiten dugun lana ezin erakutsi dela barruan egiten dugunak, alegia, ezin degula azalean gelditu eta gauza bat praktikatu kanpoan, eta beste modu batea jardun barruan. Ez dakit zuen galera erantzun duten, baina, koherentzia premia, ez? Piskat koherentzia, kanpora begirakoa baldin bada nola baitekoa, barrenean ere alakoa beharko du. Baina, Amagoia, dena dela, berria noiztik esanen zenuke dela edabide feminista, ez? Nora egin behar dugu atzera, aurkitzeko hori. Esango nuke berrien atzera eginez, oinarriak egunkaria, Euskaldunon egunkarian daudela.
azkenean, bueno, gezurra dirudi, baina igual, 30 urte atzera egin beharko genuke, ez? Bueno, Euskaldunen egunkarian feminista militanteak zeuden, eta, bueno, feminismoarekin beti izan da txikimendu bat eta lanketa berezi bat, ba, segurazki beste edonon etzegona, ez? Eta, bueno, nik uste dut, emakume haiei esker, ba, bide bat hasi izan genuela Euskaldunen egunkariatik berriera, ez? Eta berrian, ba, beti prozesu jungea, ez? 15 urte hauetan, gauzak asko aldatu dira, esango nuke, kanpoan ere, bueno, alako estanda bat egondalako, baina nik uste estanda hori egoterako gu ondo prestatuta dela, ba, gogoeta batzuk plazaratu izan ditugulako beti, ez, berrian, eta sensibilitate berezi batekin, ez? Eta nolabait, saiatu izan gea, ba, bueno, hor bide bat lantzen arlo guztietan, lehen esan bezala, ez? Eta hor, bueno, baude hito batzuk, ez? Adibidez, bueno, 2006an estilo liburu argitaratu zen, eta hor, bueno, ba, deontologia azpiatal bat sartu zen sexismoari buruz, ez? Askatasun sexualari buruz, gutxiengo etnikoi eta imigrantei buruzkoa bezala, ez? Eta, bueno, hor, gaur egun arte oso dinamiko izan da, nik uste redakzioa eta estilo liburuaren bideak bat datuzela, ez? Eta hor, bueno, pixkanaka, baina bidea izan dela, duela urte askotatik. Beitu, hemen txetugu apuntatua estilo liburua eta hemen azpimarra bat egina, izan ere, Amagoia, bueno, egunkariaren berriaren 10 balioen zerrendan ere jasoa dago, berriaren izaera feminista, eta jakina da paper gainean idatzita egotea ez dela aski, baina importantzia izanen du horrek ere, ezta? Eta berdin gertatzen da kaso praktika feministak jasotzen dituen estilo liburuarekin ere. Hori izan da, ez? Liburuan hori egonik jasota, jarrera patriarkalak dituen kazetari batek zailago luke irizpide hori, ez? Iskin egitea zailagoa du, hori izan ez gero. Ba, gure DNA-an daukagu, ez? Izaera feminista hori, baina momentu batean, bueno, mai gainean jarri genuen, bueno, gure DNA-an balin bada hori izendatu egin badago gure burua jarri feministatzat, ez? Eta hori izan zen 2018an, hor eztabaida bat izan genuen, bueno, eztabaida argi geneukan, baina eztabaidatu beharreko bat zen, ez? Zergatik, bueno, paperean jartzak, izen bat emateak bere garrantzia daukalako, eta azkenean berme bat ematen diolako feminismo hori eta feminismo praktika horiei, ez? Eta hor bai noski, jarrera patriarkal horiek ere, bueno, saiesteko eta gertatzen dianean ere, desat izateko hori ere izan zen urrats bat, ez? Eta nik uste hori oso importantea dela, naiz eta lehen esan deten bezala, azpimarratu behar dugun, bueno, praktika bezala eta naturaltasunez gure burua feministatzat geneukala. Eta lerro editorial feminista bat izateak, eta ondorioz ari zintzo izateko hartutako erabaki mordoek, ez, asko izanen ziren urte hauetan guztietan, ekarri dute inoiz dardararik, izan etxe barrenean, izan kanpoan, kritikarik edo aznairik eragin dute erabakiek? Bueno, dardara sortu dugu etxe barruan eta kanpoan ere bai. Bueno, etxe barruan logikoki eztabaida asko izan ditugu, ez? Eta nola bide bat hartu edo beste bat hartu. Eta, bueno, hor krisi batzuk egon izan dianean, niretzat importantena da, krisi horitatik indartzua dela behala, eta gaina erabaki batzukin, bueno, gauza batzuk derrigorrez egin behar ditugula, eta hor prozesuan zehar, bai, izan da, nire ustez, bueno, ito importante bat, feminismoak batetik, euki behar ditula baliabideak, denbora eskeni bat zaiola, zuzendaritzan barruan egon behar dula, eta hor ez dela gauza bat paralelo dijoan baizik, eta etxe barruan txertatu beharran zerbait. Eta kanpora begira, bai, noski kritikak izan ditugu, eskerronak ere bai, eta hori aitortu behar da, jende bat oso atxikituta dagoela gure planifikazioari edo gure egiteko moduari. Baina, bueno, kritikak izan ditugunen ere, gu kritika eraikitzaileak dianien, prest gaude horiek noski kontuan hartzeko, baina oso argi daukagu zein dian gure irizpideak, zein dian gure bidea, eta naiz eta kritika horiek atutan, ondorio batzu dauzkan, bueno, ondorio horiek barneratu eta aurrera egiteko joera, ez? Hoi da gure egitekoa.
Ari zara dagoeneko zenbait gako ematen Amagoia, baina ongi uler dezagun zertan datzan ikuspegi feminista etxeko sail guztietan txertatzea, hizkeraz, estilo liburuez eta balio zerrendez harago zeharkako ikuspegi feminista zari bagara, lerro editorial feminista transbertsala izateko zertan islatu behar da? Islatu behar du etxeko arlo guztietan, ez? Eta feminismoa ez da gauza bat teorian bakarrik gertatzen den zerbait, ez? Hori guk, askotan eztabaidatu dugu eta ikusi duguna da lurreratu egin behar diala feminista izateko bideak, eta lurreratu behar dira arlo guztietan, izan dute bezala, ez? Eta hori zerta, lurreratzea zer da? Nik izango nuke da gauza konkretuak egitea, ez bakarrik informazioari begira, baizik eta formazioan, kudeaketan, ez? Eta oso garrantzitsua dena, ez? Eta lehen aitatu detena baita da, denbora eta baliabideak eskaintzea. Hor, neurri batzuk hartu ditugu etxe barruan, azaletik botata, baina, arduradunak emakumeak izatea, ez? Emakumeak momentu batean, askoz gehiago zen gizonak emakumea baino, eta hor bide bat egin dugu, eta gaur egun, esango nuke, gutxienez erdi eta erdi gaudela, eta ez bakarrik arduradun jartzeak, baizik eta horrek esan nahi duen guztiarekin adibidez, ez? Eta gero bai nik ustete oso importantea dela hor, egin ditugun bideak baita ere, adibidez publizidadean, publizidadean ematen ditugun mezuak ere zaintzen ditugu, eta hori da ezinbestekoa edo zin publizidadean ezeko garaian, edo etxeak erabakitzen duenean adibidez, inguru bat antolatzen nola antolatu behar duen, ez? Ze jende ekarri, baina batez ez ze perfil dauzkan, eta eginkizun horiek denak oso ondo zaintzen ditugu, ez? Dena dela, susmoa da kazetaritzaren eredu maskulinoa dela, oraindik ere nagusi, ez dakit, ez dute den irudikatzen den kazetari estereotipoa, ez dute den lehenik eta behin gizona, eta gainera 24 orduz kazetari izan asmo duen hori, deusek eskapo egiten ez diona, ez? Edo kasik zalantzarik ere ez duen hori. Zure ustez, ze kazetaritza molde litzateke proposamen feministago bat? Hor aitatu duzu zalantzarik gabea, ez? Nik uste hor badagoela gakoetako bat, eta beti izan da, zalantzak eukitzea beti balio negatibo bat, ez? Eta nik uste hori orain guk jartzen dugula balio positibo bat bezala zalantzak, azkenean zalantzak bali badituzu, gehiago partekatzen dituzu zure ideak, zure gabeziak, zure zalantzak, eta hor egiteko kolektibo bat sortzen da, eta azkenean askoz aberatsagoa gana, ez? Nolabait orain arteko kazetaritza maskulino horrek, nik dena dakit, nik dena barkatuko eta 24 ordutan horrego naiz, guretzat ez da hori egiteko zuzenena, ez? Eta hor bide batzuk hartu ditugu, ez? Batetik, niretzat eta arduradunak emakumeena komentatzen duenean, oso importante iruditzen zait, garai baten adibidez, emakumeek erabakitzen zutenean umeak eukitzea, ezin zuten gero ardura postu bat euki, murrizketak eskatzen dituztelako, eta hor adibidez, esaten dugu zergatik ez murrizketak eukita ere, arduradun izan, eta hor bitartekoak jarri. Hori da adibide bat, ez? Eta bestetik, esatea, adibidez, lan prozesuetan ere aldaketak egin ditugu, lan orduak murriztu ditugu, eta horrez esan nahi du, batzutan guk azten dugun lan bat beste batez bukatu behar dula, eta horrek eskatzen du ere konfiantza bat bestearen gan, eta hori, talde lan hori saiatzen gara sustatzen zaintzatik, ez? Eta importantea zegulako jendea gustora egotea. Ez bakarrik izatea ni honena naiz, eta ez, haizik eta, ni nire lan honengo dut, baina hortarako, nire lankideekin kontatu behar dut, sistema bezala, ez? Hora lan egin behar dut, eta gaina hori askoz aberatsagoa da, kolektiboki ideia gehiago sortzen dialako, eta gauzak modu egokiagoan kontatzen ditugulako. Horrek errazago bermatuko du akaso zaintzen eta zaintzen uzten duen eredu bat izatea, baita kazetaritzan ere, ez da? Horrek beharko dutema akaso? Dudari gabe, eta badakigu kazetaritza zertan, ez? Eta egunero momentuari eutxi behar izatea, eta horrek dauzka sekulako zaintasunak, eta egun batetik bestera ez dira eredu horiek aldatzen, baina zaintzarena errigunean jarri behar da hemen ere bai, eta nik ustez, gu bide bat egiten nahi gala, oraindik ikasteko daukagu eta gauza batzuk konpontzeko, baina bideian markatu dugu eta iruditzen zait hortik jo behar dela. Ederki, Amagoia, beste lagun bat dugu zain kazetaritza feministari buruzko gako batzuk emateko,
Dena dela gehiagotan ere hotxe eginen dizugu denboraldi honetan, beraz ez zaitez urrundu gehiegi. Ados? Bai, dudai gabe gaur, gauza asko genezkan kontatzeko pixkat azaletik ibili naiz, eta hola, batetik beste da, baina nahi dezutenean bakizu hemen gaude, eta venga, animo, zea berriakin, urte berriakin, eta nahi zuen arte. Bai, izanen dugu sakontzeko hastia, bai, eskerrik asko Amagoia. Eskerrik asko Amagoia, besarkada bat. Aio. Aio. Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Nahi genuke posible balitz, baina kazetaritza feminista kasik ezinezkoa da indarkeria matxistaren gaineko ikerketa eta informazioa aintzat hartu gabe. Bortizkeriak behartuta uneoro eduki behar izaten da behintzat begi bat erasoei erne, eta horregatik azken urteotan bereziki gero eta kazetari gehiagok hartu dute indarkeria matxistaren ikerketa beren lanaren ardatz nagusitzat. Eta bidea ez da samurra, Eta hori noski gutxi esatea da, ez da samurra ez dela. Saioaren hasieran behitu, ez dugu alferrik aipatu irautearena, iraultzearena, honekin ere badu ikusteko horrek. Eta iraun ez ezik irun ere egiten dute asko gainera, eta zintzoki diogu hau, badakigu zergatik, Pikararen kazetaritza feministaren 4. kongresuan sexu indarkeriak ikertzea eta idaztea izeneko mainguruan hizketan aritu ziren Ana Marcos, Ana Requena eta Zuriñe Rodríguez kazetariak. Maider Galardin gidatuta, sexu indarkeriaren inguruko ikerketen zailtasunak, iturri anonimoen kudeaketa eta kazetari feministek jasaten dituzten seinalamenduak izan zituzten hizpide besteak beste. Gaur Berria FM-en elkarrizketa hartako ariari helduko diogu berriro, Zuriñe Rodríguez kazetariaren eskutik. Zuriñe, kaixo, ongietorri. Kaixo, unon. Ongietorri berri Zuriñez, baita lehenbiziko aldia hemen zaituguna eta gu pozik horrekin, eskerrik asko. Hori da. Ni baita beti zuekin azer handi bat da egotea. Zuriñezuk urteak daramatzazu sexu indarkeria ikertzen ikuspegi feministatik. Adibidez, jakina da Inigo Errejón politikari espainiarraren biktima izan ziren emakumen testigantzak jaso zenituela iaz, besteak beste. Gai edo ertz, zehatzetan sartu aurretik, galdetu nahiko genizuke nola bizi dituzun maila profesional zein pertsonalean horrelako ikerketa prozesuak. Begira, mai profesionaletan nik uste erantzukizun handiz bizitzatu dela, baterik, edozein kazetari gai edo eskuartean, esklusiba bat duenean, badaki ze erantzukizun dakan, baina aldi berean ez da edozein gauza, zure iturria pertsona da, zure iturria gainera biktima da, orduan beti dakazu erantzukizun hori eta beldur pitxin hori, ea zure lana pertsona hori rebiktimizatuko duen edo ez, eta horren inguruan zabiltza egunero buelta, nahi dezu eta badakizu zure testigantza edo testigantza hori lagungarria izan daitekela, baina beti dakazu buruan zertarako testigantza hori, eta testigantzagatik nire ustez ez du balio, baina testigantza testu ingurua azaltzeko edo gauzak aldatzeko baliogarria bada, orduan pena merezi du. Orduan beti dakazu beldur hori, testigantza hori zertarako balioko du, eta ea zukzaren kanal on bat historia hori aurrera ateratzeko. Kazetaritza ikerketen bidez, indarkeria matxistaren kasuak azaleratzen direnean, zalantzan jarri ohi den zerbait iturrien baliozkotasuna izaten da. Hori ikusi dugu, azken hilabetetan urtetan bereziki, baina litekena da beti eduki izana alderdi hori. Indarkeria matxistak ez duenez, arrasto dokumental ikusten, errazagoa da emakumeen hitza zalantzan jartzea eta aldi berean biktimen anonimotasunak ere eztabaida sortu ohi du bai sareetan eta baita esanen dugu kazetaritza zirkuluetan ere. Kazetari feministek argi duzue eta eskerrak testigantza horiek balekoak direla berez, baina zuen ikerketa lana eta emakumeen ahotsa auzitan jartzea dakar inguruak, ez da erreza izanen. Ez da bat ere erreza izanen. Justuki zuek esan duzuen gai batengatik, eta da historikoki kazetaritza ere oso modu patriarkaletik eginda, ikerketa oso modu patriarkaletik eginda, eta beti egon gara bilatzen dokumentuak eta ukitu daitezken materialak eta probak, eta oso ondo azaldu zuen bezalaxe, indarkeria sexuala batzutan ez ditu probak ukitzen. Hori ez dezan nahi probarik ez daudenik, baina normalean testigantzaz baliatu behar zara, eta orduan, beste metodo berri bat bilatu dugu, Orduan jende asko, batez ere elite patriarkalak baliatu dute,
justuki hori, alegia, beste metodo batzuk behar ditugula, gure lana desakreditatzeko, ez? Eta askotan esan dute, erabiltzen dituzue anonimotasuna, eta horren atzean orduan ez dago lan periodistiko bat, eta hori ez da erreala, ez? Edozein kazetari badaki anonimotasuna, behin baino gehiagotan, erabili izan dugu historikoki kazetaritzan, ez? Korrupzio kasutan erabiltzen da anonimotasuna, ez? Zenbat aldiz esaten dugu, ez? Iturri anonimoaren bitartez, edo alderdiaren iturria dioen bezalaxe, eta hori da, iturri anonimizatuak, eta ez anonimoak, ez? Eta honetzako zu importantia da, ez? Guk ez ditugu hitz anonimoak, edo izen anonimoak erabiltzen baizik, eta izen hoiei, pertsona hoiei, izen aldatzen diogu segurtasun kontuengatik, galdetu beharko diogu ere gure buruari, zergatik emakumeak ezin dute bere izen da bizena eman, baina gure testigantzien atzetik, gure iturrien atzetik izen da bizenak da ere, eta guk kapazak gara hori demostratzeko, ez? Orduan, anonimotasuna ez da reala, ez da existitzen, baizik eta pseudonimoak erabiltzen ditugu, ez? Eta pseudonimoiek konprobatu dezakegu inongo arazori gabe ze pertsonak diren, ez? Orduan, nik uste askotan erabiltzen dutela hau justuki ez, kasetarien kontra egiteko, gu mehatzatzeko eta gu zidortzeko, eta modu batean edo bestean gure iturria mintzeko, ez? Eta kasuntan biktimak mintzeko. Baina gure metodoa argia da, ez? Guk askotan, igual ez ditugu iturri polizialak, ez? Baina bai begiratu izan ditugu, 6 hilabeteko WhatsAppeko konbertsazioak bi pertsonen artean, ez? Hori ere bada ikerketa lan bat egitea. Biktima hoien lekukotasunak jasotzeko prozesuek dituzte beren berezitasunak, normalean delikatuak izaten dira, eta kazetari feministek biktimen eskutik lan egiten duzue, eta prozesu horietan garrantzitsua da haiek konfiantza hartzea zuengan. Ze irizpide hartu beharko lirateke kontuan prozesu horietan ikerketa tresnek biktimei osatzeko prozesuan lagundu diezaieten eta ez ditzaten berbiktimizatu? Nik uste hori oso zaila dela, zen azkenean egia da biktimak konfidantza dutela edo konfidantza hartzen dutela kazetari feministenean eta ez medioen da. Eta oso importantia da, ez? Niri kasuan adibidez, nik 2 urteko prozesua egin nuen Violetarekin, eta ailegatu zen momentu batean kapaz ezan ginela, bere historia publikatzera. Baina zuk egiten duzu prozesu bat, konfidantzakoa, berarekin hitz egiten duzu, kontuan eduki behar duzu, bere bizitza intimoa erakusten dizula, eta zuk eskatu behar diozula ere erakusteatzen guk kazetariak gea, eta guk biktimak sinesten ditugu, baina guk ere egin behar dugu konprobazio prozesu bat, ez? Alegia, niri biktima aldite zan hotel batean Inigo Errejonekin bildu zala eta bertan sexu eraso bat pairatu zula, nik sinesten dut, baina jakin behar dut eta konprobatu behar dut, hotel horretan bi pertsona horiek egon zirela, segun beak esaten didan egunean hori, bazegola erreserba bat, eta aldi berean ere begiratu behar ditut, egun horietan, bera, adibidez Inigo Errejonekin hitz egiten duen konbertsazio guztik, ez? Eta hori da bere intimidadean sartzea, ez? Orduan, zu badakizu, intimidade horretan sartzen ari zarenean, edozein momentua, zuri iturria, aldi berean zuri biktima, erabaki dezakela, bertan bera daitekela publikazioa, eta orduan, zu adibidez 6 urteko prozesua, porrotera eramaten duzu. Orduan, ikuste dut, oso jakin behar dezula, hori gertatu daitekela, eta ados egon behar zarela horrekin justuki sozialki bermeak ez daudelako. Oso honesta izan behar zera, eta zure iturriari eta biktimari izan behar diozu, zuk zainduko duzula prozesu osoan zehar, behin publikatzen denean zu zainduko duzula, baina kalean hotxa egiten dula, ez? Eta orduan bera, indarkeri politiko asko jasoko dula. Zeren zuk ezin diozu indarkeria politiko hori kendu. Tamalez, indarkeria politiko hori existitzen dalako, ez? Zu bere alboan egon zaitezke, eta bere anonimotasuna, ez? Bermatu zure bizitzarekin iaia, dinot oso modu romantikoan naiz eta izan, baina zuk ezin diozu indarkeria politiko hori ukatu. Tamalez, patriarkatua oso indartua dalako, eta normalean biktima hauek, gizon oso boteretzuei aurpegia ateratzen ari zaietelako, ez? Orduan, claro, etorriko den zigorra oso gogorra da.
Eman dezagun, albiste hori, artikulu hori atera dela argitara, bai, eman dezagun hori, eta hain esan duzu, patriarkatuak eraso egiten duela, hortan zalantzarik ez dugu, baina eraso egiten dizue baita kazetari feministei ere, jardun honetan aritzen zareten kazetari feministei ere. Izan ere, sexu indarkeriako kasu bat azaleratu denean, askotan gertatzen da, eta ikusi dugu, azken aldian, lintxamendu bat gertatzen da, ura landu duen kazetariaren kontra. Benetako kanpaina mediatikoak muntatu izan dira profesionalen kontra. Eta, akaso entzulari ere ezaguna ginen zaio, azken aldiko adibide argienetako bat Cristina Fallaras kazetari espainiarrarena delako. Hemen bertan ere Berria FMen aipatu izan dugu gai hori. Fallarasek violentzia handia jasotzen du, esan dezagun. Instagrameko bere kontuan lekukotza anonimo bat argiteratu zuelako, zeinak Inigo Errejon kargu auzera eraman zuten salaketen sorburu, gixara, funtzionatu baitzuen. Baina zuk zeuk ere zurine bizi izan duzu seinalamendua zure lanagatik, eta hori, azimarratu beharrekoa da kasu hontan. Dena dela, zer egin liteke, ze tresna aplika litezke, gai hauek jorratzeagatik halako indarkeriak jasaten duzuen kazetarien babeserako, osasun mentala eta ongizatea zaintzeko. Oso galdera interesgarria, bada, baina uste oso erantzun zaila dula, Begira, pikarako mai inguruan anarrekenak niretzat oso interesgarria izan, den idei bat plazaratu zuen, eta berak esan zuen, kazetariok pairatzen dugun violentzia politikoa, behin olako informazioak publikatzen ditugunean, gure lan esparruan pairatzen dugun violentzia da, beraz sindikatuak honen inguruan ere zerbait egin beharko zuten. Alegia, gure lan esparruan emandako indarkeria delako, orduan lanarekin zerikusia duen violentzia da, orduan adibidez bajak, igual, badira aksidente laboral modukoak, badiru tontakeriak, baina ez dira, kazetari askok, igual behar dugu baja bat, eta behar dugu deskantzatu, eta hori ezin du egin autonomo gaudelako, edo, gure soldatan baja bat, prekaridadean jartzen gaituelako. Naiz eta oso materiala izan, gauza bat erreala da, Gero, zer egin daiteke, nik uste dut ezinbestekoak direla kazetarien arteko zareak, nire kasuan hori oso importantia izan zen, publikatutagun batzuk eta gero, izugarrizko mehatxua jasotzen dituzu, batzutan zure bizitzaren kontra juten diren hoiek, konnotazio sexual handiko indarkeria politikoa da, eta batzutan zuk hurrengo egunetan, ez hau ondo, eta hau horrela da, orduan, alboan izatea sare feminista bat, kazetariena, laguntzen dizutena, pizkat zure estrategia aurrera eramatera, adibidez, ze momentun segitu behar dezun mediotan analizia jartzen edo ez, isildu behar zaren edo ez, adibidez, zure zareak beste pertsona bat eramatea aurrengo egunetan, zuk indarkeri politiko guzti hori ez ikusteko, niretzako ezinbestekoa da, Gauza hauek egiten ari gara, baina egia da laguntasun saretatik egiten ari garela, alegia, ez dago sistematizatuta, estrategizatuta, baizik eta batzutan da, izugarrizko lintxamendua dator, eta orduan zure alboan dauden beste kazetari eta lagunak esaten dizute. Hemen nago nola antolatzen dugu zaretzea, baina nik bai uste dela momentua ere zaretze hori kolektiboki kazetaritzako mundutik pentsatzeko, ezinbestekoa irutzen zait. Niri adibidez, jasotzen nuen mezu bat zen, hurrengo egunetan kazetari lagun askorena, askotan galdetzen ziaten, merezi izan dizu, eta niretzako galdera hori oso gogorra da, zen horren atxan dagoena da, azkenan lortu dute disiplinazio hori, ikusten badezu, zure alboko lagun kazetariari izugarrizko lintzamendu kanpaina bat tortzen ari zarela, igual zuk ikertzen ari bazala horrelako kasu bat, usten duzu ikertzeari, zen, karo, nik ezakit zenbat argazki, sakilen argazkia jaso ditudan, zenbat alditan ezan didaten, politikari hori hiltzen bazan edo suizidatzen bazan nere kulpa dela, eta bar, eta hori, izugarrizko efekto bat daukaz zure osasun mentalean, alan da, eta gero zure kazetaritza kapazitatean zen, batzutan esaten duzu, ondo egiten ari naiz lana, benetan hau merezi izan du, zen, karo, askotan zure profesionalitatearen kontrare egiten dute, niri askotan esaten ziaten nire testua
oso amarilloa zala, ez? Eta bani egontza momentu batean, benetan pentsatzen nula hori zala, ez? Orain kanpotik ikusita, eta birpasatzen dudanean zenolako metodoa erabili nun, eta zenbat kasetari feministekin kontrastatu nuen egindako lana argi dakatetzela hori, ez? Baina momentu horretan, ez, izugarrizko presioa eta mehatzua jasatzen ari zaren momentu horretan, ere zu kolokan jartzen dezu. Nork bere buruari esaten dizkionak aipatu dituzula aprobetxatuta zurine, eta zure baimenarekin, deionen aurretik izan dugun beste elkarrezketa batzuetan aipatu dizkidazun batzuk ekarneko nituzke izpidera. Izan ere, zer horrek aipatu zenidan, kazetari feministen aurkako betoak, disiplinatzeak eta zigorrak hainbat noranzkotatik heltzen direla. Hainbat noranzkotatik eta ondorioz hainbatek eginak direla. Zein lirateke horiek, nondik datoz beto horiek? Bai, oso nire ustez oso graziosoa zen batzutan kantzelazioaren inguruko diskurtso bat sortzen da, ez? Horrelako informazioak publikatzen ditugunean, ez? Gizon hauek kantzelatzen ari garela, baina realidadea da justuki betoa gure kontra egiten ari dela, ez? Bai biktimaren kontra, zen kazetarien kontra, ez? Eta betoiek nire ustez 3 dimentsiotik edo 3 partetik datozte, ez? Batetik, espero deguna, eta niretzako gogorra dana, baina ni pres nengoena zen, eta hau da ultraeskuinetik datorren beto hori, ez? Fascismotik datorren beto hori, oso gogorra da, oso indarkeria handikoa, baina espero duguna, ez? Azken finean, bada agente misogino bat, eta zu badakizu, ez? Gero, kanpotik edo eskuin gizonetik etortzen den beto hori, askotan, ez? Gizon politikari horren ideologikoki gertutik dauden espazio hoietatik, bai gizonengandik, zein emakume kolaborazionisten gandik, hori niretzako oso gorra da. Justo esan behar nizun zein den mingarriagoa, ez dakite konparatu daiteken, baina bereziki emanen du min, akaso ez da? Bai, hori da mingarrena, zen azkenan bilatzen ari direna da suiz iziltzea eta orduan gizona impunidade horretan ibiltzea jende asko idatzi zean esaten, ez izugarrizko politikari hona da, zuk hildezu, osea, ez barkatu, gizon hori egin beharrekoa, barkaidazu, eta orduan orain Espainiako ezkerrak zer egingo du, osea, eta bapatian da, badirudi kasetaria dela ultraeskuinaren orain, ez, agente berri bat, ez, orduan hori oso mingarria da, batzutan ez da, hain gogorra dira, nire ezkerreko jendea ez dizkit bidali zakileko argazkiak, ez? Baina bai esan dit, behin baino gehiagotan suizidatzen bada zure kulpa da, ez? Eta horrekin lo indartzu. Eta hori oso saia da, ez? Eta gero dago 3. beto bat, honen inguruan oso getzi hitz egiten da, baina nik uste honen inguruan hitz egin behar degula, eta da gure medion barrutik etortzen den betoa, ez? Claro, momentu honetan bagaude, bai kirolan, Rubialezen kasuarekin, bai politikan, Errejón, Monedero eta hoielako kasuekin, bai kulturan, adibidez, Bermuteko kasuarekin, ari gara azaleratzen gizon poteretzuen impunidadea. Baina, karo, kazetaritzan eta mediotan, gizon poteretzuek ere urteak eta urteetan eman dituzte botere harremanak bere alboko neskekin eta alboko kazeteariekin. Honen inguruan oraindikan ez da mitu bat sortu. Baina, klaro, bapatean zukaritzara ikertzen politikaren munduan dagoen impunidadea, eta politika eta medioak oso harreman ez dua dakate, ez? Orduan, zure mediotan ere, gizon batzuk urduri jartzen dira, orduan, askotan, ibili behar zara kontuz, ez? Gizon horiek ez dute hau publikatzea nahi, niri tokatu intzait adibidez, nire reakzioan zeuden gizon batzuk, direktamente eskatu zidatela nire iturriaren zenbakia ikusteko benetan nire lana ondo eginda zegoen ala ez, eta hau kazetariaren edozinek badaki impepinablea dela, oza, nire iturriaren kontaktua ez dut erakutzi behar, ez? Orduan betoiek oso gogorrak dira, zehazki lana gabe geratu zaitezkelako, justuki lanon bat egiteagatik, eta hau kazetari askori gertatu zaie, ez? Bapatean bere bizitzako lanik oberena egin,
eta hurrengo egunetan, lanik ez eduki. Hau oso ohikoa. Orduan, betoa gure gain erortzen da, naiz eta entzuten ari garen behin baino gehiagotan, gizonazkok eraso bat egin eta ero, kantzelazioa pairatzen dutela, eta nik ez ditut kantzelazio horretan ikusten. Argi dago, kazetari feministak ari zaretela bide bat egiten, urrats batzuk egiten, baina erredakzioak eta oroar edabideak ez doaz ritmo berean inondik inora, ez? Ez, nik uste ez, baina edo zein borroka feministan, ez? Feministak bagoaz detigoazela, edo zein berrintzait kasuntak kazetaritzan, baina edo zein gauzetan aurrerago, ez? Nik bai usteet, adibidez Euskal Herriko mediotan honen inguruan badagoela kezka, nik egia da euskeraz egin ditudanean, edo euskeraz egiten ditudanean, horrelako hausnarketak, violentzia politiko gutxiago pairatzen dela. Hori errealitate bat da ere, eta inguruan ere hitz egin behar dugu. Ez dakit gure medioak erosoagoak diren, edo ez dakit gure gizartea politikoki zuzenagoa delako den, ez? Ez dakit zergatikan, baina hori errealitate bat da, eta bueno, modu batean edo bestean positiboa da, ez? Baina oraindik, gure medioak da, nik uste ohitu ingarela violentzia politikoa pairatu behar degula, ez? Orduan askotan galdetzen dizuete zer modu zaude, zelan daramazu, baina ez da egiten urgentziazko bilera bat ikusteko zer behar dezun, edo ez dituzute esaten jun etxera eta eskantzatugun batzuk, edo zer behar dezu, ez normalizatu dugu, ez? Gure lanaren edo gure ogibidearen parte bat violentzia politikoa jasotzea dela, eta hau oso arriskutsua da. Hala eta guztiz ere, zailtasunak handiak eta prozesuak luzeak eta korapilatsuak izan arren, gutxinak ari zarete zigorgabetasun patriarkala arrakalatzen, isiltasuna hausten eta honi buruz idatzi eta argitaratu alizateko baldintzak sortzen. Lehen aipatu duzu horretarako ze garrantzitsua den aliantzak sortzeak kazetari feministen artean, eta bukatzeko horri buruz galdetu nahiko nizuke. Agian aurrera begira erronka nagusietako bat izan daiteke aliantza horiek gehiago egituratzea eta metodo feminista komun bat adostea indarkeria matxista modu kolektiboan ikertu alizateko, hori izan daiteke helburuetako bat aurrera begira? Bai, nik uste dut erronka daudela batzuk jadanik egiten ari gara, bat da hori justo ez, zaretze bat egitea, aliantza horiek modu efektibo batean egitea, alegia, elkar zaintzea, elkar babestea, bigarrena da, metodo feminista bat fintzea eta adostea, honetan bagabiltza, baina benetan izatea homogenizatua eta gure arteko eztabaida baten ondoriozkoa, eta hirugarren bat da, nik uste dut kazetaritza autonomo feminista bat ere behar degula, ez? Batzutan gure medioak ere seguruak ez direlako, batzutan gure mediotan indarkeria sexuala ez dago lehen maiko agendan, orduan nire uste dut interesgarria izan daitekela, ez dakit nola zan, baina igual kazetari feministen kontsortzioak sortzea, elkarrekin ikertzea gure medioetatik, baina haratago, eta ikerketa horiek finantzazio batekin egitea, eta orduan duintasunez eta ekonomikoki ondo ordainduta egitea zen. Egia da, eta hau izan behar da, eta nik uste eta hauek zueko oso dakizuela, kazetaritza oraindikan, kazetaritza egitea oraindikan, prekariedadez lan egitea da, eta prekariedade horri gehitzen badiozu indarkeria politikoa, eta gehitzen badiozu osasun mentala, izugarrizko konbo bat dakaz. Orduan ere uste dut behar ditugula errekurtso ekonomikoak, eta behar dugula ere duintasunez gure lan egitea. Bueno, argi dago asko dagoela lantzeko, noski, eta egiteko, eta hausnartzeko ere bai, beraz, jarraituko dugu beste batean, seguru. Gaurkoz hemen utziko dugu, Zuriñe Rodríguez, kazetaria, eskerrik asko gure galderei erantzuteagatik. Zuei, plazer bat betik. Eskerrik asko Zuriñe, eta behituzu agurtzearekin batera entzulea ere agurtuko dugu. Hauxe izan da gaurkoa, Berria FM-ren denboraldi berriko lehenbizikoa, baina itzuli gara eta segitzeko itzulera honetan, Hori da, kazetaritza feminista egiteko gune txiki hau berriz martxan jarri dugu, eta 15 egun barru berriz ere hemen izanen gaituzue. Besarkada bat zuri Zuriñe, eta besarkada bana entzulei ere. Aio! Agur! Agur!